Irigoien azpikoa. Ongi etorri hizkuntza ez hegemonikoen jakintza trukerako gunera. Bereziki, hedabideek eta ikatek hizkuntza ertainetan duten eragina aztertuko da etxe honetan. Eta bestetik, teoriak praktikan jartzeko, behatzeko, datuak lortzeko lekua izango da. Horretarako proposatu da bertako Euskal Komunikabideen audientziak, EUKOA enpresa. Sarreran gaude, ikusentzunezko batek Irigoien azpikoaren nondik norakoa azalduko digu. Euskaratik abiatuko gara noski, baina sarrerako bideo hori beste hainbat hizkuntza ertainetan entzun ahal izango da. Irigoien azpikoan, Europa guztiko lagunak eta Arantzagokoak elkartuko gara. Beko solairuan, jatetxe taberna gogatuko da, baina goazen lehenengo solairura ezer baino lehen. Laborategi hausieta egitasmo honen bihotza. Bueltan, ispilu polarizatua ikus dezakegu. Kanpotik barrualdera, behaketa zuzena egitea ahalbidetuko diguna. Laborategirako sarrera librea izango da, eta erabiltzaileek zuzenean eskainiko diete esperientzia behatzaileei. Berrikuntza da, jendeak libre erabiliko duen leku batera joango direla behatzaileak. Hizkuntza ertainen ikerkuntza gunea izango dena, 2 zatitan banatua egongo da. Bat, mini plato robotizatua. Prezero programak egiteko baliabideak ditu. 3 kamera robotizatu, errealizazio txiki bat, probaleku bat izatea da asmoa. Gero telebistakateetan ikusal izango diren saioen zirriborroak egitea, ez emititzeko, bai programa bera lantzeko eta aurkezteko. Errealizazio mai txikia izango du, soinu maila, streaminga, bideokonferentzia, atondua egongo da. Eta 2, erabilpenerako espazio librea, alde ludikoa zainduko duena. Nahiaina IKT aparailurekin, prensa digitala irakurtzeko gailuak erabilgarri, liburu irakurgailu ezberdinak, e-bookak, iPadak, tabletak, bideojokoak, telebista interaktiboak, telefonia da oraina dagoeneko eta modelo ezberdinak ikusi daitezke laborategian. Ez altzenuke probatuko Euskal enpresaren bat garatzen ari den futboleko aplikazio berria. Hemen konparatuko ditugu Android sistema eta Applena. Aplikazio libreen gainean jardun. Egoteko leku eroso eta modernoa da Irigoien azpiko laborategia. Kafea lasai hartuz gainera. Bigarren solairuan berriz, hainbat bulego eta areto izango dira. Larramendi Bazkunaren bulego zentralak, 111 Akademiaren bulego liburutegia, Mercator Media. Eta goazen jada 3. solairura. Euskal Komunikabideen audientziak, EUKOA enpresa kokatuko da bertan. Sektoreak eskatzen duen ekimena da eta erakunden implikazioa behar duena. EUKOA neurketa enpresa independiente eta plurala izango da, eta bere egitekoa euskaraz jarduten den leku guztietan merkatu ikerketak egitea. EUKOaren jabe sektoreko enpresak eta erakundeak izango dira, eta ez du irabazi asmorik izango. 3. solairu honetan, 100 lagunentzako mintegi jardunaldiak egiteko areto eroso eta jantzia ere izango da. Gune hau konektatuta egongo da errealizazioarekin, bertako hitzaldiak eta zuzenean grabatu eta emititu ahal izateko Irigoien azpikoa webgunearen bidez. Eta atzerriko ikertzaileak ere andoainen espero ditugunez, hauentzat 3 logela ere izango dira goialdeko solairu honetan. Bera jaitsi eta egunero zabalik egongo den tabernan amaituko dugu bisita, laborategiarekin lotura zuzena duen taberna jatetxean. Irigoien azpikoa, erabiltzaile arruntarentzat leku goxo eta modernoa, eta ikertzaileentzat behaketa gunea izango da batean. Helburua da probaleku bat eskaintzea unibertsitateetako irakasle eta ikaslei, teknologia enpresei, hedabide handi zein txikiei, karrera amaierako proiektuei. Seguru gaude, aproba hauei esker, hizkuntza ertainokin jarduten dugunok inbertsioekin hobeto asmatuko dugula.